lehen da biziko platera gaurkoa izango da? Ba, izango da berenjena eta Idiazabal gaztazko pintxo bat. Hori da, berenjena badakizu, gaur egun euskeraz albergina deitzen diogula. Eta orain osagaiak. Alberginia, menda, Idiazabal gazta eta tomatea. Ba, pentsatzen alberginiaekin zerbait egingo duzula, ezta? Bai, kasu honetan izango da brotxeta bat. Brotxeta bat. Brotxeta bat, o aperitibo moduan pintxo bat, ezta? Una da, albergina. Goiko benta jutegian adibidez, aukera desberdina daude, bat atzo esan genuen, jantokia dezutela, baino mendibuelta inezkeo, adibidez amaiketakua hartzeare, bai, saldaberua, txorixuakin, da aukera hori ere bai, ezta? Bai. Arratzaldean be baita, juten da jende asko pasiatzera. Baita ere, hori da. Mendibuelta, elizkizuna baita ere, hori da. Igande guardiak izango dira baita ere egunek. Bai, izaten da elizkizun importantiena igandetakoa. Igandetakoan. Bai. Bestiak ez diain. Zer ordutan izaten, 11-etan? 12. 12. Itu ordutegi eta denak izan. Bueno, eske asko galdetzen dute. Bai, deitu ingo izu, bat baino gehiago ez da. Asko galdetzen Elizonduan gaudenai hori gertatzen zagu askotan. Zeu ordutan da meza nagusia, bai. Hori da. Arantzazuko eliza zeuten da, egunero zabalik? Bai, dago zabalik eta gero dago interpretazio zentru bat, turismo bulego bat, eta egiten dituzte, hain gazta, jongo nahiz, mosten, bai. Egiten dituzte bizita gidatuak, bai eliza kanpo aldetik, bai eliza barru aldetik, gero beste bizita gidatu bat eduki dute Oteizari buruz, Oteizaren lanari buruz. Ja, pixka bat zentratuta, Eliza Barria eta Elizan... Bai, historioa, ez da? Historia, hori da. Takotxo batzuk. Erabili dugu gazta bat, pixka bat, zikatu baikoa, pixka bat... Bai, lehor xamarra. Bai, lehorra ez dagoena, pixka bat hori. Zutan, o plantxan, nahi izan ezkero etxeran, o parrillan... Bai, bueltatxo bat emango dugu. Bai, buelta bat emango dugu. Hemen, alberginei piniko duzu? Bai. Hau egiten duzu? Alberginei gatz pixka bat. Ez, gogoratu naiz, aitatu duzu Oteiza, ez da? Bai. Eta Oteiza oso etxeko ezen duten zuek? Bai. Oteiza gure etxean egon zen. Bizitzen. Hori da. Urte bat, ez pare bat urte. Bai, pare bat urte. Egunero zuen etxean bizi, bazkaldu eta dena, ez da? Beak ekan taierra, han Elizondoan. Eta gero bizi gure etxean. Zuen etxean. Bigarren aldiz, Eliza apostoloa jartzera etorri zanean. Lehenengo aldiz, badakizu, debekatu. Historia debekatuta zeon, eta magina urtean egon ziren apostoluak, antxen belar gainean, botata. Benetan argazki bitxia badaude, oso gogorrak, Bai, oso argazki, eta hori da, arantzazuko... Gogorra, ikusten dezunen, gogorra, tristi ez, nola gertatu zen. Ezkerrakoan beretokian dauden, ez da? Beretoki, aiauzala momentua beretokian jartzeko, eta pizka bat bukaera emateko, ez da? Eta bere aldetikan, ezagutu ezagutu zuela, lehen da bizi nola ez zuten bere lana bate gora ipatu, eta gero aukera izan zuen. Hori bizitzeko, hori da. Bizitzan bitartian dana gertatu zitzaion. Eta bere gatikan postutzen geha horregatikan, ez da? Hori da. Bai, bertio, danai artista guztiai hori zaio gertatzen. Hori da. Hil ondoren gertatzen dira gauza guzti hauek, eta Oteizak kasu honetan zuertu hori izan zuen. Bai, azkenean emun zan Arantzazuri bere bukaera hori. Claro, Goiko Benta, sukaldean nahi geha, baina Goiko Benta betiko etxe bada eta historia handiko etxia hori gertatzen zaut. Hemen nahi geha kontu kontari, baitare lanean, ahaztu gabe. Baina, klaro, ezke Oteiza esan dezunean, gogoratzen izuen etxean, bisitan izanian, zenuten, bai, berak egindako kuadrua, bueno, ezagin kuadroa ditzen dan,
Zeratik, arek duen berezitasuna da, paretan bertan margotu zula. Bai, gu Hau da, ez dakit hori kuadroa da, no ez? Paretan... Gu murala esaten dio. Murala, hori da, mural bat esaten dio. Ba, benetxean nola bizizan, ba, bira, ze gauza ona, pareta hartu eta paretan margotu zuen. Bai, eta gero itxiozkun bozeto bat bebaita. Bozeto bat baitare, Bere bai. frogak. Zea, Ama Virginia Pipeko, Bai. zea, Ama Virginia, la Virgen de la Piedad. Bai. Hori. Bera fatxadan apostoluen gainean dago. Dagona, bai. Bai, eta gero, bueno, Arantzazu garai desberdin asko bizitu, no? Baina nik uste dut Eliza berria egiteko garai hori eta zenbat artista hain onak eta hain vanguardista garai batean handanak elkartzea, ba hori Arantzazurako izan zen Bai, eta gaur egun kanpotik jende asko etortzen da obra hori ikustea. Hori da, eta izan zen momentu bat, baina hola, gutxitan ematen dana, ez da hainbeste talento, hainbeste antxen dana bueltaka, no? Zuek orduan eskako eskorrak, ez da? Ni jaio barik. Jaio barik, Gaztia, orduan eska. Bai, no, ni jaio barik. Baina Oteiza bai, Oteiza ezagutu nun, Beto, berenjena. Ba, platera hau, sortu zen pixka bat, bueno, ba, gu gaude jardunaldi gastronomikoak egiten ditugu deba Goienan, Oñati, Bergara, Arrasate, Aretxabaleta, eta, bueno, jatetxe desberdinok egiten ditugu jardunaldi gastronomikoak, ezta? Eta saiaketan gara, ba, bertako produktuak eta garaiko produktuakin, no? Eta askotan, ba, bueno, ba, gazta, barazkiak, garaia danean, eta hola. Eta, bueno, barazki hau, ez da oso hemengoa, baina, bueno, dau pixka bat, pintxo bat, toke mediterraneo horik kendu eta idia zabal gazta azken urte beten esango ginuka Alberginia asko sartu dela, Bai, eixa da, bai. Bai ladia, relleno bezala, horrela frigituta, aukera asko ematen dizkigu, Gu beti zatituta, eukitzen duzu kartan, ez da? Bai. Hori da. Hortuan ez, atik ez da ondo azten Goian. Ez da oso... Bonekan ez duzu hartu puntu esaten dana, ez da? Karta esan duzu, eta hau, karta sasoiko gauzakin aldatzen jungo zazte, hori da. Bera lan murgilduko gea udaberrian, eta horrek emango izkigu barazki... Hori da. Beste mota bat, udaberria duen aberaztasun hori barazkirekin, ez da? Ze ondo. Lehiaketetan parte hartzen dezu baita ere, pintxuek egiten horrela? Bueno, ez. Zaiaketan gara hori, jardunaldiak egiten dugunean, jardunaldian inguruan, ekitaldiak egitea. Eta zabaldu, lehiaketak, txakoli eguna, gazta eguna, mankomunidadea. Ondo. Bueno, ja badaukagu gazta eta... Alberginia. Eta oin egingo diogu, pintxoa montau, baina egingo diogu vinagreta bat, baina mentazkoa. Mentazkoa. Menta horriak. Freskura emango dio horreko espino olioari, ez da? Eta gero hori brotxeta hori jateko egingo duguna da ere baita tomate pixka batekin lagundu, tomatea zurituko dugu. Zurituko izuz bitartian. Bale, oso ondo. Zalakin du. Hemen ikusten da gazta ekarri dezula, eta gazta da azkarreta. Azkarreta da oinatiko baserri bat, eta beti izan du hartalde handia. Hartalde handia ezaten da nien gutxi gura beratzen badia? Bueno, irureun bat handi horrela, ezta? Hori da, bai. Eta bertako mutila jubilatu egin zan oindala gutxi, eta hartu dute bi gaztek,
Beraz, ere Bai. motuta, bitu, zondo. Maialen eta Mikel, hemendik agurrak, zati dia gaztiak oso pozi daude, eta biak izan dira Gomisteiko hartzai eskolako ikasle hoiak. Claro, eske zuek Arantzazun bertan dago hartzai eskola. Claro. Bira. Ja, ez da promozio asko. Eta berak han izautu zian, animatu zian, Hartzea, Hartzea, jubilatu zen bai. azkarretako gizona, hori. eta beak Eta animatu eurak dira zen. animatu dira, eta bueno, hor da bitz, pozi, bueno, binagrea, ospina, botako diogu gatza. Eta tomatea, kutsilloa motza da. Eta piparra. Ze ondo animatu izana. Bai. Beak bere zer dira, oinatiarrak, Oñatiarra biak. Eta gaztaia, bueno, saltzen, hemenan, Arantzazura etortzen dira saltzera, oñatiko azokan. Arantzazura adibidez, igande goizetan horrela, saltze guten dira? Beti danik, ez da? Bai, inguruko hartzai guztiak, eta urbitik beba jatzen dira. Hori da. Bueno, oin tomatea hori, da betxa batzuk. Urbia, guantxen, udaberrian joko dira ardi guztia gora, baita ere, ez da? Bai, ja, talde pare batzuk oso ondia dira. Bai. Deziatzen danak eguraldi hona azteko, mendi bueltain, ardiak eta ikusi, hango bortan gainera, Urbira pasio polita da, ez da oso luzia, familia guztientzako, ez duzu asko bihar. Bai, adibidez, umiakin, aitona amonak ez egun zedadetan dauden baitare gora jotzeko, hori da. Urbira jo eta gero balintienak aizgorri da. Bai, gure etxetik, ordu eta erdi, bueno, segidan. Tomatea pixka bat salteatu, ja ikusi du vinagreta agertu dagoela. Ospinolioa, egin dugu. Hori eta bero-beruan salteatu egin dugu tomatean. Eta bortxeta hau eukitzen duzu kartan, ez da? Beti ez, jardunalditan saiaketan gara aldaketan menu guztia eta da menu degustazio bat bezala. Eta saiaketan gara urtean 4 jardunaldio 5 egiten badira, menu guztia goiti bera. Eta hor, gure intentzioa izaten da, igual kartan ez ditugun plater tradizionalak eta hori, hor sartzeia, no? Pixka bat, gauza kreatiboak egiten. Ondo. Etxene gurasoak gustora, zuek baizu eta zura izpaganare, holako etxeko indarra eta holako tokiak emanezko, etxia hori da. Ondo. Gatz pixka bat, perejila. Eta piparantza. Egia da que Arantzazun loin eta goizian Urbira jun, Aizkorrira jun, bueno. Komplemento ona. Bai, jongo gara montatzen. Bai, zuk batinezkio nik berdin egingo dut. Bai. Erdikan doblatu. Hola? Bai. Hola, gutxi bera horla? Bai. Hola, ondo? Ondo, bale. Gazta mentartian. Eta gero beste zati bat alberginia. Hori da, ikusten zuen, nire laguntzena naiz eta zer eza den,
Hemen askotan da ideak eukitzea zailtasun direnak, ikusi ezkeo, ondo. Aurrela. Puntuz tomatekin, Bai. Eta, nani bukatuko eta laixen. Hau zintzat, baina bera, honela. Hemen vinagreta. Punto hori, que menta da... Freskura emango dio Claro, mentak, ez menta da? da, gainera ez duzu pentsaiten igual, ez da, menta gaztakin. Ez. Eta gero tomate pixka bat, que berenjenakin oso Ondo lotuta dago, beti Bai. danik egon da oso lotuta, ez da? Hola. Gaurko, hasiera, ez da? Lenda biziko platera, zeitxura honekoa, bere nator azken ukituak ezan, eta ez dakit nondik hasiko naizen, hemendiko handikan, baina gustora porratuko ez. Alberginia laminatan egin eta oliotan frijitu. Idiazabal gazta laukitan ebaki. Tomatea zuritu, zatitu eta salteatu. Oliba olioaz, modena ospina, menda, gatza eta piper beltzarekin ospin olioa egin. Broxeta, alberginia eta gaztarekin osatu. Tomate salteatua eta ospin olioaz gozatu. Miren,